Arratsalde on guztioi, Hondarribin gara gaurko honetan, eguna haizetsua benetan eta itsaso nahasia dugu gainera eta asteburu osorako hori dio prebisioak, beraz, itsaso zabaleko estropada benetan mamitsuak izango ditugu gaur Hondarribian eta bihar Caixa Saria Castron, Kantabrian, eta honetxek eguraldi honek markatuko du zalantzarik gabe asteburua. Itsasoaren egoera ez da txantxetakoa, batik bat hor kanpokaldean, eta ea nola moldatzen diren gaur gure protagonistak. Hondarribiko ikurriña, Mapfre saria jokoan, oso estropada ederra, ikusgarria, hondartzan gaur jenderik ez, ez baita hondartza girorik tokatu, baina estropada jarraitzeko izugarrizko ikusmina hemen Hondarribi aldean. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Eskatu eta eskatu jardun gara, haizea eta itsaso pixka bat, eta uste dut asteburu honetan denetarik izango dugula eta neurri ederrean. Hori da, ekainean pentsa noiz hasi ginen Sevillan emanaldiekin, eta lehenbizikoz trapaila itsaso berdea deitzen diogun hori, gaur daukagu, aste osoan zehar batez ere ostegunetik aurrera, ondoko itsasoa izan dugu, 2 metro eta bar, eta orain, azken orduan edo goizetik behintzat, dena nahasten duen, beste gonbidatua, haizea. Txantxetarako ez dago, hor, arkumeak, itsaso urgaineko arkumeak ere ikusten ditugu, Hendaiako, Arrigurtzian ere astintzen du, eta iruditzen zait gaur, gozatu eder bat hartzeko moduan izango garela, besteak beste, lehorrean ikusi ditugu talka handiak eta denetik jartzen, Mikel, eta, orain arte izan ez duguna, baldintzei dagokionez, gaur izango dugu. Halaxe da, eta emozio galanta ere bai, jaun andreok, puntu bakar bateko errenta baitu liderrak Hondarribiak Urdaibairen aurretik eta Kai aldean izan da, gaur elkarrizketak egiten izango dugun, lankidea Xabier Ormazabal. Arratsaldeon, Xabier, eta konta iguzu nolako giroa, nolako tentsioa, nolako kezka batipat gaur naturak ekarritako baldintzak ikusita protagonisten artean, aurrera. Ea, une batetik bestera audio goraberatxo horiek egokitu eta Xabier Ormazabalen hitzak behar bezala entzuteko moduan garen. Geroxeago bestela moldatuko gara eta egia esan, eguraldi benetan, berezia gaurko honetan eta Ibon Gaztañazpi, pentsa daiteke gaur, kale zozketaren eragina ere nahiko nabarmena gaurko lehiari begira, gehien bat, 2 minututan lanean hasiko direla esan digute oraintxe epaimahaitik, eta Ibon ari ginen komentatzen, esan daiteke gaur haizeak, mendebaldetik eta jota hirugarren, laugarren kale horietatik aritzea izan daitekela estropada zati batean behintzat, abantaila ederra, ez? Hori da, teoriak halaxe esaten du orain dagoen haize mota honekin, argi eta garbi, mendebaldekoa, ipar-mendebaldekoa, itsasoa ere bai, basotik deitzen zaion haize klasea dago, eta hala ematen du, baina Patxi Frantsesekin bi hitz ere egin ditugu, eta hark esan digunez, lehenbiziko kalea ere garbixeago omen zegoen, eta beste kontu bat, Mikel, aste honetan, ostegunean bertan, ilargi betea izan dugu, eta marea ikeragarri biziak izan dira. Bai. Estropada ordu punta samarrean izango da, eta korrontea geldi samar, baina, koefiziente oso altua, koefiziente laurogeita hemeretzikoa eta ikusten ari gara halako giroekin, aldeak handitu egiten direla. Xabier Ormazabal ere prest dugu, bien bitartean hemen sailkapena, gogoratu puntu bakar bateko errenta Hondarribiak, orain artean 8 garaipen Hondarribiak, Urdaibaik 4, San Juanek 1, eta hemendik aurrera txanda guztiak liga bukatu arte, sailkapen nagusiaren arabera antolatuko dira. Ea audio arazo horiek konponduta Xabier, agurtzeko moduan garen. Arratsaldeon Xabier, ze moduzko giroa aurkitu duzu gaur Kaian protagonisten inguruan? Arratsaldeon Mikel, arratsaldeon Ibon, ikus-entzuleok, giro aparta gaurkoan Hondarribian, etxekoak bai dira hondarribitarrak, kolore berde argia nagusi kai muturrean, itsasoa badago, haizea badago, lehia ere estua sailkapenean, eta ordezkariak kezkatuta. Olatu, 2 metroko olatuak prebisioetan, eta giroaz gain, ikusi beharko da estropadak ze ematen duen. Ederki ba, Xabier, eta jadanik ari dira, ontziak lehen kalean arituko direnak epaileen agindutara kokatzen, eta lehen kaletik San Pedro arituko da, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Zumaia, laugarrenetik Zierbena. Badakizu aurreko asteburuan Portugaletek errenta zabaldu egin zuela, handitu, Zumaiaren aurretik orain 9 puntu ditu. Zumaiarrek ikaragarrizko balentria egin beharko lukete, puntuagarriak diren 4 estropada falta dira abuztua bukatzeko eta erabakitzeko zein duan matematikoki bera, baina mirari handi bat beharko dute zumaiarrek, Ibon, egoerari buelta emateko. Bai, miraria beldurgarritakoa beharko luke, baina hemen, begira, estropada jokatu egin behar dira, eta helmuga 10 zeharkatu arte ez da ezer bukatzen, eta saiatu beharra daukate. Galantagoak, handiagoak ere ikusi baititugu. Bandera txuria eta gorria ere astindu du itsasoko epailea jaun andreok, hasi da estropada eta hor ditugu zintzo lanean. Begira San Pedro, nola atera den. Erabat, baborrera enfilatuta nola atera den. Portugalete eta Zumaia, estropadaren burua hartuta hasiera honetan. 20 segundo besterik ez, segundo batean dira, baina gaur pentsa daiteke, Ibon, dugun haizearekin eta hor kanpokaldean itsasoak duen itxurarekin tarte handi xamarrak izango dira. Bai. Ez dira inondik ere horrela pare-parean ibiliko, Hortik aurrera eta begira, oraindik barruan daude, eta begira, traineruak zanbuluka hasi dira Eskolera hau libratzen dutenean ez da giro izango hor. Goazen aurkezpenekin eta lehenengo albistea San Pedrori dagokionez, gaur entrenatzaileak, bai aldaketak egitea erabaki duela Arostegik eta, bueno, besteak beste, patroia ere Gaton dugula, hain zuzen bigarren ontziko patroia denboraldian zehar. Bai, eta egia esan, Gatonek, bueno, traineruan atzeko txopari eusteko egun oso zaila, eta hortaz gain, patroiaz gain, beste hiru aldaketa ere egin ditu baborrean, Ibai Gonzalez eta Carlos Miguel sartu dira, eta estriborrean berriz Alberto Iñurrategi. Eta Zumaia estropadaren buruan, San Pedro 2 segunduko atzerapenarekin, hemen orain Portugalete, Zirbena ere aurretik, Zumaiarekin batera, eta Portugaletek, aurreko asteburuan, lasaitasun handia irabazita, beste gorputzaldi batekin ekingo diote zalantzarik gabe mutilek, asteburuari. Eta hemen patroia, Carpintero dugu, aldaketa bat, eta gero, beste arraunlari bat ere bai, Ibon. Jon Ander Bayon, babor espaldan, gaur arraunean ari dena, Anuar be, berriz lehorrean, eta pixka bat, Zarautzen hain emaitza ona lortu zuen jarrilera hari, pixka bat, jarraipena eman nahi izan dio Angel Gomez entrenatzaileak. Zumaiaren hasiera ona, frantsesen gizonak 2 segunduko errentarekin aurretik dira, eta hauek zirte osart seguruenik den denaren bila joango dira asteburu honetan, bi aldaketa egin ditu frantsesek. Bai jauna, eta estriborrean Jagoba Urain, lehorrean Jon Badiola geratu da, eta baborrean berriz, Iñaki Larrañaga bigarren tostan sartu da, hor ikusten dugu, bisera zuriarekin, Iñaki Urtubia hirugarren tosta ekarri du, eta Iñaki Errazkin, lehorrean da. Pixka bat urte osoan Patxi Frantses egiten ari den, mugimendua. Harrigarria, Zumaiak lortu duen errenta, Porturi 2 segundu, Zierbena eta San Pedrori 3. Haizea orain 16 kilometroko abiaduraz, astintzen ari da, ipar-mendebaldetik, eta Zumaia hirugarren kaletik ari da, Zierbena laugarren kaletik, hemen Zierbena eta Zierbenari dagokionez Zunzunegik 4 aldaketa egin ditu. Bi baborrean da bi estriborrean, estriborrean David Pérez, bosgarren tostar eta Asier Hernandez gerri-gerrian, eta baborrean berriz Eladio Sánchez eta Mario Hernando. Guztira 4 aldaketa Zunzunegik egindakoak. Eta hor ez da giro, Mikel, begira, begira. Desagertu ere egiten da trainerua. Ba, behin hor, kanpokaldera irten da, broma gutxi. Ondoko itsasoa, haizea, ene, hauxe trapalla, Trapailatik gorako ere bai. Anemometroak 3ko haizea markatzen du, baina askoz gehiago dugu. Ez dakit hor, babestuta egongo da une batez anemometroa, edo ontzia buelta ematen, baina hori garbi dago, ez dela ez, gaur hemen dugun, haizea. Eta labur-labur Angel Gomezen, hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Portugaleteko arraunlari eta entrenatzailea da bera. En descenso automático no hemos estado todavía. Teníamos un margen de 5 puntos, hemos seguido peleando, creo que hemos vuelto a coger una línea ascendente y este fin de semana toca mantenerlo, ¿no? Hombre, yo preferiría las de fuera, pero bueno, ha tocado la 2, hay que remar y hay que hacerla buena. El objetivo de hoy es intentar estar lo más arriba posible, sin dejar de mirar para atrás, porque está claro que cualquiera es un rival a batir, y más Zumaia, que es un equipo duro, pero no podemos mirar para atrás, hay que mirar para adelante. Garbi ditu gauzak, poztasuna ez, bere hausnarketa egiten Angel Gomez. Haizea gora orain, anemometroak 20-21eko abiadura markatzen digu hor kanpokaldean, eta hori bai, hor ez dago dudarik, haizeak ederki astaintzen ditu traineruak, Ibon. Bai, haizea eta ondoko itsasoa, eh? Askotan haize olatu ikusten dugu, baina hor traineruak ia desagertzen, eh? Eta sekula ez da jakiten ze txandatan izaten dan bandera, baina halako giroekin eta halako baldintzekin, bueno, aldaketek ere eragin handiago izaten dute. Bai, noski. Ea ba, maniobraren garaia hementxe da. Ikusi irudiak eta ez dute aparteko komentariorik behar. Zailtasun oso handiako. Hirurak, onena San Pedro, baina lau traineruak ze ziaboga egin duten. Zumaiak, 5-0-2ko kronoa, segundu terdira Portu, hirura Zierbena, bostera San Pedro. 5-0-3, beraz, Portuk Zumaiaren atzetik, Zierbenak 5-0-5, San Pedrok 5-0-7. Eta maniobra hastean Zumaia Portugaleteri 2, Zierbenari eta San Pedrori bosna. Baina aldaketa handiak izango dira hemen orain. Orain olatuekin egin behar da. Bai, kopareko giroa, ur gaina hor, nabarmen ikusten da, nola dagoen mugitua. Asier Zurinagarekin ere egon gara, ba, Zodiakean, bueno, han buelta egin da gero, eta esan dugu batetik koska ikeragarria zeudela, eta bestetik kanpo horretan, ba, olatuaren norabidea laugarren kaletik, lehenbiziko dela alegia, Iger lurmuturretik Hendaia aldera bezala. Begira, begira, orain, harrigarria iruditzen zait, Zierbena hain atzean ikustea, laugarren kaletik, 6 segundu galduta, pareko kalean, Zumaia baita, hirugarrengoan, eta hau estropadaren buruan, Ibon. Bueno, Zumaiari ere ikusi izan dizkiogu, Zarauzko estropada aurretik, larunbatean eta oso estropada onak egiten. Begira, begira nola jartzen den trainerua, Ahora, Mendi! No, zikina ere badago, eh? Zikina bai. Patrontzarako egun, benetan, gogorra, exigentzia handikoa. Ikeragarria. Zerak hartu du Zierbenak. Eta gaur olatu handiak ikusten ditugu, baina esate baterako Zarautzen edo Castron Espainiako txapelketan ikusi genuen, popareko giro bizi hori behar bada ez. Arratsalde on, Jose Manuel. Bueno, lehenengo luzean, laugarren itxetate, itsasoa badago. Ba, itsasoa badago eta haizia ere handia dago. Baina, bueno, hain bueltan uste, ikusten nahi nintzen bezala ja Portugalete harrapatu dugu, Zierbenan pare bat segundu kentzen ari gia, eta, a ber, Zumaia harrapatzen dugu. Joanekoan eta itzulikoan aldaketa handiak itsasoan. Bai, lehengoan Zarautzen olatu pixka bat zeon, polita, baina gaur dago itsasoa eta haizia. Eta hoi bila juntatzen diania, bakizu ze pasatzen. Ikuslientzako estropa polita, baina barrun juteko ez holako polita. Gaur arrantzaleek sufritu egin behar dute itsasoan. Bai, bai, beti sufritzen da. Eta ona dagoenean sufritu egiten dute eta txarra dagoenean pentsatu. Eskerrik asko. Bale, zuri. Sufritzen bai, Zierbena batik bat orain, 8 segunduko galera, handi xamarra. eta Zumaia eusten, eta Portu hortxe. Markaketa zorrotza Bai. egiten. Parruraka ez da puskatzen ari. Karga, proa! Goazen bat Zumaiarrekin. Karga! Ai! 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 Atzea! Ai! Ai! Ahora! Ai! Hor babesa harrapatuko dute orain, eh? Hor arrantza portua dagoenen inguru hortatik barrua, hor askoz ere Hortik, garbiago. barrenera, hortik bai. Hor bertan, frantses, entrenatzailea, mutilei aholkuak ematen, batik bat patroiari. Hor Zumaia baborrera jo du eta, bueno, ba, mugimendu pixka bat antinaturala egin beharko du, eh? Eta pare bat metro gehiago ere bai. Portugalete baino. 2-3 segundo, Zumaia eta Porturen artean. Eta argi dago, Zumaiarrek, orain, asteburu honetan zirte ozarte egin behar dutela, itsaso zabaleko bi estropada, azkenengo biak Portugaleten, hor kale zozketak eragin handiagoa izango du gainera, eta ezin dute hutsik egin, hutsik ez, 4 egunetan asmatu behar dute. 4 egunetan asmatu eta gainera tartean beste ontziren bat sartu. Orain dagoeneko barruan dira. Bukaera arte lagunduko dio olatuak, eh? Kanpoan baino garbiago gainera. Hemen Portugalete ere bai, ezkerreko leihoan duzue. Akabo! Eta oso atzean, Zierbena San Pedro 5 segundura, baina gaur Arostegik aldaketak egin ditu eta argi dago beste helburu batzuk dituela hemendik aurrera, rotazioak eta Donostiako lehiari begira ahal dala lehiakor heldu eta abar. Baina Zierbenak, beti izaten duguna fetxa hauetan, behar bada lan kargak eta entrenatzaileen estrategiak, ez da? Bai, baina azken aldian estropada gehitxo bezala ari da, eh? Bai. Irregular eta B mailatik bera. Gaur besteak guztiak palkakin edo pezainakin doaz eta ziabogetan gorabehera gehiago egon daitezke, behar bada. Garbi, garbi, Zumaia aurretik, 5 segundu Porturi, hauxe du errentarik handiena, Telmo de traineruak. San Pedro bera ez dakit, Porturen aurretik izaten den, eh? Hortxe dira. Eta azkena, Zierbena. Hor dira zumaiarra. Osa eta bere mutilak. Onegia ez, ziaboga. Zabal xamarra, bai. San Pedro. San Pedro bai, orain ateratzen bada. Porturen aurretik irten da San Pedro garbi. Eta Zierbena azkena da. Zumaiarentzat 10-06, San Pedrok eta Portugaletek 10 eta 11, Zierbenak 10 eta 14, baina irten Libia trainerua jarrilera baino azkarrago irten da. Hor ikusi duguna, azkeneko minutu terdian barrura, Zumaiak, olatu garbi horri, hobekiago jo diola. Tarte polita, Zumaia lorturikoa, orain gainera San Pedro kokatu da bigarren, Portu hirugarren. Ea ba, hirugarren luzeragoa. Bizia emango lioke. Eta bihar ere halako baldintzak baldin badaude ere, itsasoan beti gora behera gehiago izaten dira eta Zumaia eta San Pedro, San Pedro errekuperatu egin da. Bigarren luzearen azken metro horietan eta behar bada lehenengo kaletik, babes pixka bat eta Eta San Pedro, Mikel, bigarren estropada erdi hobeak egiten ari da, eh? Hasierakoak baino. Bat! Be, nada más. José Luis, un inicio complicado. Sí, vamos ahí un poco en la pelea de atrás. Nos estamos quedando. Hay mucha mar. No, quizá la calle 4, no sea, el rebote que hay allí en la punta del muelle aquel no sea lo mejor de toda del campo. A ver, en este largo y en la vuelta, a ver si mejoramos. A ver si hay suerte y podemos hacer, si llegamos bien allí, pues igual quizás podamos entrar en pelea, si no, no hay nada que hacer. Imagino que también un ojo ya de cara a la Concha. Bueno, primero vamos a terminar la liga y luego pensamos en la Concha. Eskerrik asko. Herrerias jaunaren azalpenak eta Zierbena bai atzean, 8 segunduko galera, San Pedro eta Porturen artean, ez dago tarte handirik. Nor baina nor biak. Zumaia ondo, estropada kontrolpean eta hasiera hasieratik gainera irudietan ondo ikusten da. Eta hor Herrerias jaunak, Miguel, esan du laugarren kalean hor errepuka handia eta zikina zegoela. Patxi Frantzesek ere horixe esan digu. Estropadaren atarian, bai, teoriak hala agintzen duela, printzipioz, laugarrena dela, hobea, baina ondoko itsaso honek hor errepunpa egin duela eta hor da Herreriasek ere horixe esan du eta bueno. Hala ere, aukeran gaur guztiek hartuko lukete hirugarrena edo laugarrengoa igual. Bai, bai. Mikel Orbañanosek ere horixe eskatu du. Estropada aurretik, ze Mikel, ze kaleta, bueno. Hirugarrena txarrena ez dek izango. Korta jakin duenean lehenbizikoa zuela ere, bueno, konforme ez zen. Baina gero jokatu arte ez baita jakiten. Ea ba, jaun andreok, tarteak, lortu ditu Zumaiak eta bigarren posturako hor dira burrukan Portugalete eta San Pedro eta Portuko ordezkariarekin Xabier Ormazabal. Arratsalde on, Andoni. Arratsalde on, bai. San Pedrorekin lehia estuan. Bai, horixe, bai. Bueno, lehenengo luzean ez zeate oso ongi ibili, hortikan aurrera pixkat hobeto. Bai, saiatu beharko dugu, gaurko baldintzak, pixka bat desberdinak izan dira, haizea dabil, olatuak, kanpoan, ematen du nahiko zikin dagoela, eta nola moldatzen garen. Bigarren ziaboga hontan denbora pixkatxo bat galdu duzue, baina ematen du berreskuratu egin duzuela. Bai, ematen du brankaz, hobeto moldatzen ari garela poparean baino. Bale, eskerrik asko, Andoni. Zuei. Tirado jaunaren azalpenak eta hortxe dago burruka bigarren postuan Portugalete eta San Pedroren artean eta Zumaia oso serio, psikologikoki ere lehen bi luze on horiek lagunduko dute taldea. Beti esan dugu indarrez eta ez dela behar bada, ligako, punta-puntakoen artean ez, ez da txandan ere, besteak indartsuago direla, mutila saiatuak eta kementsuak bai. Eta uste dut gaur aurretik aste horrek animatu eta piztu egin dituela mutilak. Eta orain arte ikusitakoen arabera, ez da itsasoan, arraunketa aldetik eta okerren moldatzen den kuadrilla ez da, eh? Ez da gutxiagorik ere. Bai. Acaba! Acaba! Apoia proa! Apoia proa! Ahí va, ¡Vamos! ¡Un apoyo! ¡Un apoyo! ¡Va! ¡Ahora, chavales! ¡Minuto voy ya! ¡Ya! Brankaz txukun ari da, Portugalete. Ea, gero. Mutil indartsuak ere badira hor tartean, fisikoki, beste gorpuzkera badutenak, Zumaia baino- eginagoak. Bai, zailduagoak, eskarmentu handiagokoak, hor esate baterako barruko kamararekin, borrankean eta kontrankean doazen, Astelarra anaiak, bai, Andoni Garzia bera, Montes hor bada, jende indartsurik, mutil fuerterik bada hor. Zumaiarrak, 5 segundo Porturi. Hortxe dute baliza. 10 balizako! Ba! Gogoratu, patroien sailkapenean, Unai Osa, Zumaiarren patroia buruan dela, 11 puntu. 10ekin dira San Juandarrak, Endika Perez da Oliden, baita ere Aranberri eta Alfonso Díaz. Lehenbiziko baino bea. 15 eta 38. Hasia daude hor urak, Begira Ibon. Portu, begira Portu nola joan den. Seira Portu, 15 eta 44, Zierbenak eta San Pedrok 15 eta Urak ikera. Oraindik, ia ordu bete falta da. Urak gora egingo du, baina korronte indarra galtzen joango da. Bai. Bueno, bi traineru, Zumaiak Portugaleteri. 9ra San Pedro eta Zierbena ere. Zumaia estropada egiten ari da. Bai, eta orain poparean ere, abantaila hori areagotzen ari da. Eta iruditzen zait, txanda oso bideratua dakarrela. Aurrera, Xabier. Arratsalde on Andoni Etxaniz, bikaina ari zarete. Bai, gaur txaleik oso ondo ari gala, ez? Bentaja horrekin aurrean ikustea, ez gaude ohituta aspaldian egia esan da, bai, oso gustua. Zer dakit ezusteko al dan zuentzako? Hombre, ezusteko ez dakit, ez, horta etorri gea, gutan da irabaztea etorri gea mutila beak esate zuen, gaurtan da irabazi behar digu, bestela jaitzak hau, eta bueno, esan dago egiten ari dira. Itsasoa mesede agian? Bai, oso txukun ari dela ikusten da, egia esan behar dugu kaliak ere uste dut pixka lagunduko ziula gaur, ez, hor, baino, bai, itsasoan aste honetan oso entrenamiento onak eginda etorri dira, eta konfiantza osoarekin. Porturi aterako segunduak ea puntu bihurtzen al diren, ez da? Bai, a ber, San Pedro eta bultzada jo guain pixkat, guriak aurrean ailatzen bai hoi eta artean sartzea komeni, ikusiko dugu, a ber. Eskerrik asko, Angel. Bai, zuei. Etxaniz jauna, alaiago, gutxienez txanda irabazita, zer esango diozu bat taldeari, kuadrillari. Eta Entrenamentu onak egin, gogotsu etorri, txanda irabazi, bueno, Portu bigarrena bada, ba, aizu bakoitzak berea egin behar du. Eta ez dakigu nola bukatuko den denboraldia, baina lehiatzen ari da, eh? Oso ondo lehiatzen ari da. ¡Atrás! ¡Ahora! Begira errepikapena. Ezkutatuta traineruak, Galduta eh? da trainerua, patroiaren Begira, burua begira ze bakarrik. koska atzean, begira, begira ze koska hor atzean. Ah, Ba, ura handia da. Hau da, itsaso zabaleko estropada. Bai, Eta Jimenok ere zer lan hor, trainerua gobernatzen. Eta badator eta nola dator, Zumaia. Erreferentziak oso onak dira. 8 segundu Porturi, Zierbena Jimenorekin hurbildu egin da 10era, San Pedro 12ra orain. Eta Portuk ez dauka albo hartzerik, eh? Zierbena 2 segundura du, San Pedro gutxiago. Eta gaur, orain garbi-garbi jarriko zaie guztiei, ba, poparean zuloa zabaltzeko, eh? ¡Vamos! ¡Bat! ¡Ahora! Haize aldakorra, mendebaldetik, gero ekialde Ekialde puntua ere hartzen du. Eta bai. Begira guztiak baborrea. Hori eskatuko du, nonbait, Minutos a meta. olatu handi sartzen da, mendebaldetik eta nabarmen. Zierbena ere bai, eh? Zierbena, Zumaia, guztiak. Ura ere gora dator, eta korronteak egiten duen hori. Hemen Bidasoa ibaiaren, bueno, eraginpean edo egingo du. Eta dana lehenbiziko kalera, zero kalera. ¡Sí! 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 Portuk ere asmatu du orain, hurbildu egin da 5era. Eta hau zumaiarrentzat ez da albiste ona, alderantziz bizkaitarrentzat bikaina. Zumaiak irabazten baldin badu txanda, ba, jarraiera bigarren izan da, gaitz erdi Portukoentzat. Zumaiari gertatu zaiona aurten, bueno, azkena egin duenean eta egun ona izan ez duenean, zeharo erori dela eta tartean, ba, puntu asko sartu dizkiola Portuk. Gogoan dut Getxoko estropada, Donostiako estropada, edo Zarauzko estropadak. 6! 7! Hirugarren posturako orain lehia Zierbena eta Sanperoren artean. Portugalete ongi erantzuten ari da eta Zumaia dugu hasieratik, lehen txanpatik, txanda honetako nagusia. Goazen bizkaitarrekin hemen, burruka hor dago, azken postua saihesteko Zumaia eta Porturen artean. Gipuzkoarrak aurretik dira Zumaiako gorriak, baina Portuko horiak bigarren postu hori defendatzen ari dira. ¡Largo! ¡Largo! ¡Sigue! ¡Ahí va atrás! ¡Acaba! ¡Acaba! Eutsiko dio, hala dirudi, hementxe dira. Azken metrotan jaun andreok, aurretik Telmo de Ultrainerua. 21 minutura ez dira helduko, baina urruti ere ez dira ibiliko, Ibon. Ez, aparte gabe, giroa, gaurko giroarekin ez zait denbora txarra iruditzen, eh? Ba, Portuk eutsi egingo dio, eh? Ondo jota baina eutsi egingo dio, jarrilerak. Hor da Zumaia, Telmo de Onontzia txandako azkarrena, bai, 20:42. Jarrilera bigarren, 5 segundura, San Pedro hirugarren, eta azkenik Zierbena txandako azkena. Hara, atzetik etorri da San Pedro eta Zierbena gainditzea ere lortu dute. 20:42 zumaiarrentzat, behin behineko denbora, 20:48 Portugalete txandan, bigarren, San Pedro hirugarren 20:51koarekin eta 20:52 Zierbenak. Iragarkien, ostean bigarren txanda gogoratu Hondarribiko 29. bandera dugula jokoan, Mapfre saria ere bai, San Miguel Ligaren 14. jardunaldia dugu eta bigarren txandan lehen kaletik Orio, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Tiran eta laugarrenetik Cabo. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten, guztioi. Bigarren txanda une batetik bestera hasiko da. Gogoratu lehen txandako azkarrena Zumaia izan dela, 20:42 eta 54ko denbora markatu du. Ondoren Portu, San Pedro eta Zierbena izan dira. Orain bigarren txandan lehen kaletik, Orio, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik, Tiran eta laugarren, kaletik Cabo. Beraz, babesa orain hasieratik, Galiziako bi ontzientzat, Ibon. Bai, haizea garbi-garbi orain handik sartzen ari da, ipar-mendebaldetik. Eta olatua ere bai, beraz babesa gehiago izango du irteera honetan. Lehen txandan, haizea aipatu duzu, eta 12,9ko abiadura izan du, eta gehien bat ipar-ekialdetik. Bandera txuria, erne, itsasoko epailearen esku orain irteera. Gorria goian, bai! Balekoa. Hasi da bigarren txanda, jaun andreok. Ondo balekoa ere. Oso txanda berezia, orain duguna, hori jo, euskal ordezkari bezala. Bi galiziarrak esan dugu, orain, babestuta, mendebaldeko haizearen eraginarekin, eta estropada eremuaren erdikaldetik, Astillero, Bai. itsaso zabalean, azken estropadetan, nahiko kaskar ikusi dugun, taldea, Ibon. Bai, Astillero ez da ekainekoa eta gainera errendimendua badirudi jaitsi egiten dela itsasoan. Eta orain hasiera honetan behintzat, horraren bila Astillero, nabarmen. Bueno, hori jo, hemen aurkezpenaren, garaia dugu eta bi aldaketa egin ditu Aizperok. Hori da, Anartz Larrea sartu da estriborrean eta Oier Aizpurua baborrean, horretarako Joxanek egun aldaketa batzuk egin ditu, besteak beste gaur, kontranketik hor Joritz Etxeberria eta Hodei Arrizabalaga ikusten ditugu. Falkarekin, eta horra Irakoitz, Orio uste baino, maila apalagoan dabilena, ea orain abuztuaren bigarren erdikaldean nola moldatzen den. Ontzi hauen artean tiranda, sailkapenean hobekien dena, bosgarren, 90ekin, San Juan laugarren, sendoago, 6 puntu gehiago Arroxek, Orio seigarrena da, Astillero zazpigarren, Cabo zortzigarren. Orio estropadaren buruan, 2 segundu beste hiru aurkariei. Eta Astillero hori dagokionez, Dani Perez entrenatzaileak lau mutil aldatu ditu. Bi estriborrean da bi baborrean. Estriborrean bi sartu dira, Adrian Miramon hirugarren tostan eta Oscar Martinez hanketik, eta baborrean, tosta berdintsuan, Pablo Miranda hirugarrengoan eta Lanza hanketik. Eta esan dezagun, Zarauzko estropadarekin alderatuta, hiru mutile bakarrik errepikatzen dutela tosta, beraz Dani Perez, hau ere, zerbaiten bila, bai, traineru berri bat. Aizu Ibon, eta Zarautzen, bigarren jardunaldiaren bukaeran ikusi genuen Iriondo min hartuta, eta baditugu datuak bere osasun egoerari buruz. Bai. Ez zen txantxetan aritu gizona. Ez, ez da gutxiagorik ere, estropada bukatu zuenen eraman egin zuten, saihetxean, bueno, hor, haustura batekin, ezer larririk ez, baina arraun egiteko modurik gabe. Bueno, hemen Tiranek, bi aldaketa egin ditu, momentuz hori jo estropadaren buruan da, eta hain zuzen Tiran 2 segundura dugu, atzetik hirura, Astillero eta Cabo, eta Tiranen bi aldaketa gaurkoan, Zarauzko bigarren jardunaldiarekin konparaketa egin da. Eta biak tosta berdinean bigarrengoan Marcos Peña sartu da, hor estriborrean ikusten dugun mutila, eta baborrean berriz Jose Manuel Iglesias, Cambados entrenatzailea gaur bosgarren tostan da, eta momentuz palka handiarekin ikusten duden traineru bakarra dela uste dut. Hori jo estropadaren buruan, oso irteera ona, ontzi bateko errenta lortu dute Aizperroren mutilek. Eta hemen Cabo. Cabo gogoratu, Galiziako txapelduna dugula denboraldi irregularra egiten, baina titulu hori hortxe dute, beraiek irabazitakoa da aurten. Eta gaurkoari dagokionez, Gustavo Vázquezek bi aldaketa egin ditu. Estriborrean Daniel Torrado sartu da mazta tostan eta baborrean berriz Jose Ramon Muniz urte irregularra egiten ari da. Hirugarren postuak ere baditu eta aipa dezagun hemen Hondarribian 2004an, bandera irabazi zuela. Cabo. Halaxe da. Beraz estropada eremu kuttuna dute hau. Hori jo buruan, baina hemen, gauzak hasi besterik ez dira egin. 3 minutu terdi, oraindik lan ikaragarria dago, maniobra denak egin behar dira, lan asko hor kanpokaldean ur nahasi horietan, ea nola moldatzen diren denak. Begira arroka, Hor zuri, horrek adierazten du, ze itsaso dagoen. Goazen Gustavo Vázquez, Caboko entrenatzaileak estropada aurretik esandakoa ikustera eta entzutera batik bat. Sí, un poco cuando pasa Zarauz es cuando empezamos a pensar un poquito ahí, a mirar de reojo esa regata, pero bueno, también este fin de semana creo que es un fin de semana bonito por las regatas que son, Hondarribia, un campo de regatas bonito, donde gusta remar, donde la afición anima, y luego Castro, pues qué te voy a decir, igual, pues el mar parecido, y bueno, intentamos disfrutar, que haga la mayor igualdad posible entre calles y tandas, y que solo nos queda pelearla. Gustavo Vázquezen hitzak, hori jo Tirani pare bat, Astillero bostera, eta Cabo segundo asko galtzen, Ibon. Harrituta, laugarren 9 segundo galduta, lehenbiziko luze horretan. Orain dagoeneko itsaso zabalean, lau traineruak horra. Altxerri Gaztea prest. Eta hor, begira hor, tapa damaki, hor eragozpen handiak espalde hartzeko. 4:46, oriotarrentzat, orain arteko denborarik onena, lehen Zumaiak 5:02koa markatu baitu. Tiran bi terdira, bost gehiago Astillerok, Cabo Ze zailtasunak ziago. Eta hor ez da giro, lehen ere esan dugu, eta ez da giro hor kanpoan. Eta kontua da, Cabo, nolabait, lehen txandako ontzien, tartera erori dela, Portu eta Zierbenaren artean, izango genuke une honetan. Ea ba. Ea hori jok, orain aurretik jarrita, patxara pixka lortzen duen, nola kudeatzen duen hori. Hemen Tiran. Metro batzuk egingo ditugu Galiziaren ontziak. Tírate! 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 Mentiran lanean, eta beste klubeko ordezkariarekin, Dani Vázquez jaunarekin dugu, Xabier Ormazabal, aurrera. Daniel Vázquez, buenas tardes. Hola, buenas tardes. No hemos empezado de la mejor manera posible. Bueno, estamos ahí. Es una calle que nos ha tocado. Parece que de momento estamos un poco atrás. Vamos a luchar ahí a ver cómo sale la regata en el largo de vuelta. Y bueno, afuera se ve que está un poco malo, ¿no? A ver lo que pasa. Mucho viento y mucha mar. Sí, no esperábamos este viento. En principio lo que la previsión era un viento, poco viento, y está racheando y levanta cada vez más. Y bueno, ahí fuera se ve que está complicado para todos. Vale, muchas gracias, Dani. Venga, a vosotros. Bai, eta irudi hauetan, komentatzen ari ginen, Ibon, zatarragoa, ilunagoa, itsasoa nahasiagoa ematen du dagoela hor kanpokaldean. Nire ustez, lehen txandan baino gehiago. Bai, nire ustez hau, ekarrialdi, jator eta garbi bat izan daiteke, eh? Itsasoan, giro klase honekin askotan gertatzen dena. Eta lehen ere esan dugu ez dakigula bandera non egon daitekeen, eta halako giro klaseekin gutxiago. Momentuz Oriok errenta handitzea lortu du, hor dira Irakoitz Etxeberria eta bere mutilak. 6raino igo da, orain berriro 4, 3, olatu hartuta galiziarrek. Astillero ere ematen du lehian sartzeko asmoarekin datorrela, Ibon. Bai. Begira Irakoitz nola jarri den, eh? KLaren gainean eta helduta, eh? Ia dantzan bezala. Eta lehian sartzen ez dena, kabo da, Ibon. Orain zuloan hori hor, tiran berriz olatuan. Bai, zuloan, baina berriro errentak gora eraman eta gero. Hortxe du orain. Hor da olatua. Hau ez da, Zarautzen edo Castron ikusi dugun, olatu klase, ez da gutxiagorik ere, eh? Ura biziagoa da, eta jarraitu egin behar da. Bailara luzeago du eta olatu honek. 12-13 segundo olatu artean, eta hori periodo oso handia da. Periodo oso handikoa, oso bestelakoa, ura biziagoa izaten da. Eh? Astillero bera ere, itsasoan okerrago ikusi dugu, gaur baino, eh? Bai, jauna. Euria ere bai, eta ekarrialdia, bai. Gero, igeraldera begiratuta hor, urdingune batzuk ere antzematen dira zeruan, baina momentu hontan behintzat, giroa lehen txandan baino petralagoa. Bai, bai, iluntze nabarmen, nabarmen. Orain traineruak dagoeneko barruan, eh? Traineruak barruan. Orain olatu aldatu egingo da. Terrible, campeón! Terrible! Pozikoa Irakoitz. Bai. Bonoan eta hotxean antzeman zaio. Errenta ederra da, eh? Kaborekin da Zierbanarekin, laugarren kaletik, emaitzari bakarrik begiratuta. Bueno, Urdaibai, joango da gero, uste dut. Urdaibai, bai, Bai. Hirugarrenetik Hondarribi eta laugarrenetik Urdaibai. Bat Kaiku bi San Juan. Ohorezko txanda, pentsa. Ezinean. Oriok ere behar zuen balako estropada bat. Ea nola bukatzen duen, honek patxara eman diezaioke Josanen kuadrilari, eh? Zarauzko estropadan lortu zuten bigarren egunean, 10. postu hori eta hasteko estropada on bat behar du. Konfiantza hartzeko. Konfiantza hartzeko. Sailkapenaren erdikaldean dauden hauen artean diferentzia txikiak izan dira, eta estropada on bat eginda hemen gaude esateak asko balio du. Pentsa, Kontxako sailkapen estropadari eta begira, dagoeneko guztiak disimulorik gabe, bueno, hala begira daude. Ea 10 ba. balizarako. Lan erditan, Zumaiak 10.06ko denbora markatu. Garbi, garbi oriotarrak aurretik, eta aizu, Astillero Tiraren aurretik hasiko da maniobra. Bai. Eta olatua sartu da gainera, Castanedo. Ondo, ondo. Oriotarrak, 9:46ko denborarekin, Astillerok 10.01, Tiranek 10.03, eta han da orain Cabo. Cabok 10:11 hain zuzen, Zumaiak baino 5 segundu gehiago eta San Pedrok eta Portu markatutako denbora lan erditan. Ea ba, Oriok Astillerori orain, 4.5, Tiran 6.7ra, Astillero atzetik aurrera. Irudi hori begiratuta, begira, gorputzak ondo bukatzen da, ikusten da, eh? 37 paladan, orain normalean erritmoa, bueno, pixka bat altxa egingo dute, 35, 36 batean, aurrea ere garbi samar ikusten da. Konfiantza eskatzen du Irakoitz Etxeberri. Gaur badituzte ba argudioak. Bai. Jarraitzeko. Segi bere horretan, ezer aldatu gabe, eh? Hauek begira berriz, eh? Etzan da, etzan, nola etzaten diren hauek. Mendatiran. ¡Dos, apretar! ¡Uno, apretar! ¡Dos! Aurrera Xabier, Suso Núñezekin. Buenas tardes, Suso. Hola, buenas tardes. Bueno, en 2 segundos, la renta con Astillero está ahí. Sí, bueno, tenemos ahí una pelea dura con ellos y bueno, vamos a intentar a pelear estos dos largos por sobrepasarlos e intentar hacer una buena regata hoy aquí en la mar, ¿no? No creo que contento con el sorteo de las calles. Bueno, no, aquí las calles buenas siempre son la 3 y la 4 y no estamos descontentos con la calle. Lo que hay que hacer es remar igual. Sobre todo mar, viento y ahora lluvia. Sí, bueno, hasta ahora no hemos tenido mucha mar y ya va siendo hora de que eso, que se mueva un poquito la mar para hacer regatas bonitas y que el público también disfrute. Vale, muchas gracias, Suso. Venga, gracias a vosotros. Ea ba, Tiranek patxalaldia du orain, Ibon? Bai. Bigarren luzearen amaieran Astillerok aurre hartu dio eta orain Brankas amaitu eta asmatu ezinik ditugu galiziarrak. Bai, eta uztaila bukaeran, abuztu hasieran esan genuen, Tiran beti gora zetorrela, baina azkeneko 3-4 estropadetan, Zumaian, Zarautzen, bai, bueno, asmatu ezinik, bezala ikusten da Tiran. Confiar en el largo. Hori jo, 6-7 segundoko errentarekin. David Alvarezen hori, Bai. orain eutsi eta gero kale hobea daukagula. Bai, baina Gurutzatzeko aukera izan duelako. Beste 700 metro. Ah, eta non da itsasoan, eh? Baliza urruti dau. Tres, ahí va. Cuatro. Cinco solo de espalda. Begira Nobel estriborrankekoa, eh? Siete ola larga. Nola pasa kosta hura. Eta lehen iruditu zait, Mikel, Cabo bera, hor, bueno, barruko kamerarekin hartuta pixka bat, estriborrera etorri dela, eh? Tiran asmatu ezinik ari da. Astillerok bigarren tokia hartu du eta hor dabil sendo eta hori jo oso ondo. 8, 7, 8 segundo bigarrenari. Hauek izaten dira estropada hauek, pixkanaka, pixkanaka, segundua segunduari lotuz, distantzia pixkanaka handitzen denean. Ah, Irakoitz, azkar. Begira, datu ona. Gustora doa, Irakoitz. Hori jo estropada polita egiten ari da. Garbi. Hor orain jotzen du olatua bazar guztietatik, eh? Ondoko itsasoa bai ipar-mendebaldetik, baina ur gainean ahaztua. Beste datu bat, batik bat, Zumaiaren jarraitzaileentzat eta txanda honetako apalena Cabo, Zumaiaren kronoa hobetzen ari da une honetan. 4 segundo bizkorrago. Ea Astilleroko ordezkaria Collantes jaunak zer dion, Xabier. José Emilio Collantes, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, en mar y remando bastante bien. Sí, nos está saliendo una buena regata. Yo creo que estábamos haciendo buenos entrenos durante la semana y se está notando. No sé, ¿qué tal te parece el sur de las calles? Bueno, no siguen la lógica de otras ediciones de esta bandera. Otras veces la 3 y la 4 eran las mejores. Hoy parece que no hay tanto beneficio en esas calles. Bueno, aún y todo, el mar, olas, viento, condiciones duras. Sí, se está juntando todo hoy para ver una bonita regata y espectacular. Vale, muchas gracias. Gracias. Collantes jaunaren azalpenak entrenamendu onak astean zehar. Hori adierazle bikaina izaten da. Ez da automatikoa, baina adierazle ona. Ez du esan nahi gero igandean asmatuko duzunik, asteburuko lanean, baina Gaur behintzat bai. Gaur bai. Eta non da itsaso zabalean, pixka bat, Bazuten premia hauek. Bai, gelditu gabeko irakasgaia, horixe zuten. Laster izango dira balizan oraintxe. Hiru traineru hori jok. 5 segundu lehen Irakoitz Etxeberriak esan bezala Astillerori lan erditan. Heldu dio aurrekalariak. Hor da, 15 eta 13 Oriorentzat. Eta orain Oriok, lehen, bueno, bigarren luze ona egin dute, orain kaleara eutsi behar. Ia 9 gehiago. Astillero, 15 eta 22, Tiranek 15 eta 27. Hor da Cabo, Zambulu gaur ere. Ze koskak. Bai, jauna. Ze koskak. Eta 3 segundoko atzerapena. Begira, Hala ere, begira, begira. Zumaiak baino 2 segundu azkarrago, 15 eta 36 Cabo, txandako azkena. 2, a remar, olvidaos la regata. A sentir la ola. Ea orain, zer egiten duen Tiranek. Oso urruti dira, 13 segundoko atzerapena, ikaragarria da. Bai, mutil hauek orain baborrek burua giratu eta astinero ikusiko dute, baina hori ez, eta hori izaten da txarra. Oriok errenta oso handia lortu du, 9 segundo bikain. Hemen errepikapena ikusten ari gara, hor Ezkutatu, kanpo aldean, giroa benetan beltza eta porronba gutxi hor. 2 metro eta erdiko olatuak badira horiek. Orain haize pixka bat gehiago aterako balu, orduntxe izango litzake kaosa erabatekoa. Hori komeni orain hori jotarrei, eh? Holako diferentzia hemen lortuta txanda honetan. Ekarri aldi bat. Ea Arostegi jaunak zer dioen. Aurrera, Xabier. Arratsaldeon, Iñaki. Bai, arratsaldeon. Bueno, denbora honetan ari zarete. Bai, gustoa. Aspaldiko partez bigarrengo txanda hau menderatzen, hasieratikan oso ondo atera gea, eta bueno, luze guztitan diferentzik ateatzen ari gea txandako beste aurkariei eta estropa ona egiten. Kalea ere mesede gaurkoan. Bueno, ez dakit, zozketako garaian denak 3 eta 4 eskatzen zuten, eta, bueno, ba, ez dakit, ez? Kalea lehenengo taldan ere San Pedro lehenengo kale hortatik ez da hain ondo ibili, baina, bueno, kalea kale egin behar dena da norbere lana ondo eta gaur behintzat ondo ari gea. Ez dakit, ba, igual begi bat Kontxan jarrita ja da. Ez, Kontxa begira, bueno, Kontxa hor dago egia da, laster dator, baina, bueno, orain arte egia esan ez dugu orain arte guk espero genuen maila eman, eta guk urrutira begira ezin dugu ibili, ez? Astean hobetzen saiatzen, eta, bueno, gaur behintzat ondo ateratzen ari da. Eskerrik asko, Iñaki. Bale, eskerrik asko. Luze honetan ere tartea gora doa, momentu batez 10, orain berriro 8. Astillero lehen, batipat, bigarren luzearen azken metrotan oso azkar ikusi dugu. Ea orain. Barruan. Galiziarrak oso kaskar. Begira, eta kaleari eutsiz guztiak. Oso urruti geratu dira galiziarrak. Begira, begira, ze eragozpen hor. Arrauna libratzeko ere. Ekipo! 13 bigarrena! Hau da, buka eta buka! Buka! Josean! Lana eskendu, lana eskendu! Lana arraunai! Hor diaz, hor dira hori jotara. Ze eskatzen duen, lana, alegia. Jose galantarekin. Ba, beste paladaren bila joateko, bukatzeko pala. Bat bukatu bestearen bila joan aurretik. Gaurko ontzirik azkarrena orain artean bi txanda hauetan hori jo dugu. Astillero uzten barrura, Ai, berriro esan. 10era dira. Tiran 17ra, Cabo 27ra. Buka! Bai. Galiziarrentzat egun beltza. Arriba! Bai! Eta hori errenta zabaldu nahia. Oraintxe eskatu du gorako, begira olatua, hortxe olatua, hortxe olatua. Lau! Arribatzea! Buka! Astillero ere hor dator ba. Eta Zumaia Cabo baino 3 segundu bizkorrago. Momentu honetan, Zumaiak, gauzak horrela bukatuko balira, 2 puntu jango lizkioke Portugaleteri. 7 jarriko litzateke, bihar jarraitu egin behar. Hor Oso, oso aldapa handia dute Zumaiarrek. Beldurtzekoa. Baina gaur, estropada bikaina egin du. Saiatu egin behar da, ez da jakiten sekula. Minutua! Txamar! Ahora sí! Ez moztutzeko arraunketik, horixe dio irakurtzen. Bi! Hiru! Lau! Hey! Premia ere bai, oriotarrek, Bai, halako jauna. estropada batena. Bai, jauna. Estropada egiten ari dira eta nik uste konfiantzaz eta erabat, animatuta irtengo direla Hondarribitik. Astillero ere, Hurbildu da pixka bat. bai, Lehen bezala, barruan. Lehen bezala. Lehen ere hementxe egin du. Azkeneko bi palak. Oriorentzat txanda, Astillero bigarren, Tiran izango da hirugarrena eta Cabo azkena. Hemen da Orio, hor da San Nikolas ontzia azken txanpan, hiru traineru Kantabriaren aurretik, bai Orio, 34, ia 15, baina 14 apuntatuko ditugu momentu. Astillero, bai orain, hiru traineru, 9 segundu, 20 eta 24, Astilleroren denbora. Orain Tiran, 18ra, 20 eta 33 Tiranek. 4, 5, Eta han dator, Cabo da Cruz, bai Cabo, 29 segundoko atzerapena, eta bai, Zumaiaren atzetik. Zumaiak 20:42koa egin du, Cabok 20:44. Beraz, hori jo markatu du denborarik onena, 20:14.99 momentuz, bideo finisharekin ehunenekoak zuzenduko dituzte berehala. Hori da erreferentzia ohorezko txandako lau handientzat. Gogoratu lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Urdaibai, orain Merkatal aholkuak. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Hastear da, ohorezko txanda eta lehenengo datua hemen duzue. Lehen txandako bataz besteko haizearena, ia 13 kilometroko abiadura orduko, eta 8 pasatxo bigarrengoan. Eta ekialdeko ikutu handiagoarekin lehenengo txandan, eta iparra nagusi alderantziz bigarrengoan, eta orain iragarkien garaian komentatzen ari ginen, kanpoko aldean, Ibon, itxura hobexiagoa edo argialdia, ez? Bai, hala ematen du, lehen bigarren txandan esan dugu, bueno, hor euri jasa handi bat bota duela, han kanpo aldean, kanpoko balizetatik ere aruntzago, orain badirudi, garbitzen ari dela pixka bat. 20 minutu falta dira, urak buelta emateko, ofizialki, badirudi dagoeneko, bueno, ura buelta ematen hasia edo, ote dagoen, eta hor izaten dira askotan, eguraldi aldaketak eta haize aldaketak eta utzialdiak eta holakoak. Orain banderak begira, barruko banderak nola dauden. Bai, bai. Emankizunarekin hasi garenean, orduan haize biziago zebilen, nabarmen, Ea ba. Poliki, poliki badatoz ontziak. Bermeotarrak daude oraindikan, estropada eremuaren kanpokaldean. Seguruenik hor ontziren bat edo badira, zale asko, honuntza etorritakoak eta epaimahaira igual abisuren bat, ba espada aldala, bidali horiek atzeruntz. Hori da, hor askotan gertatzen da, Donostia lehenbiziko kalearekin gertatzen dena, jendeak gain gainetik ikusi nahi izaten du, eta ontzia ontziari gaineratzen zaio, metro bat aurrerago, metro bat aurrerago, eta azkenean patroiak zuzen joan ezin. Haizearen eragina ez baita bakarrik traineruen inguruan antzematen, beste ontziek ere jakina, hor tokia mantentzeko eta badituzte eragozpenak, eta zale asko gaur hemen Hondarribian estropada ikusteko bildu direnak, eta besteak beste, beste askotan bezala, Juantxo Villarreal, eskubaloi entrenatzaile handia ikusi dugu hemen, Hondarribiaren elastikoarekin eta animatuta txakurtxoarekin etorri da, estropada bertatik bertara ikustera eta beste batzutan bezala pozik bezarkatu dugu. Eta Aginagalde eskubaloi jokalari handiaren aita, Julenen aita ere hementxe klubaren barne laguntzen eta arraunlari izandakoa baita, eta hor dago, hor dago. Izan ere orain Hondarribia loraldi bat bizitzen ari da, egia esan, Herri osoa, dabiltza, herri osoa. Urtetik urtera gainera hazten eta bai, berde horlegi koloreek, gero eta gero gehiago ikusten da. Gazteak, nagusiak, gizon, emakume, denak. Dan-danak, arraun elkartearekin bat eginda. Loraldia, hori nabarmen. gauza ederra da, bikaina benetan. Ba, eguraldia goxatu nabarmen, orain behintzat. Listo daude, eh? Ea ba, lau traineruak pronto, Zurinaga besoa altxatuta Bai, zerbait badu. ari da. Zorroztaren bat badu. Boga estribor, quieto babor. Ea ba. Solo estribor. Bandera txuria goian da, jaun Andre. Quieto babor. Atento! Itsasoko epailearen esku irteera, bai! Atzeraka Kaiku, Kaiku atzera atera da. Hor dira ba, jaun Andreok. San Juanek errenta, tira batean, segundu bat Kaikuri, bi Hondarribi eta Urdaibairi. Hori da zorrotz ibiltzea irteera. Eta San Juanek ere igandean erausi egin zuen, bizi-bizi atera. Eta ritmoa, baina zua dariola, Nerean 53 pala. San Juan darra. Ah, zer esan duen Zurinagak, Orain, gero, Oraintxe bare, oraintxe bare. Eman, gero, gerokoak, orain eman. Begira Urdaibai, Hor, segundu bat bi galduta. Hor doaz ba, lau traineruak, goazen aurkezpenekin. Korta eta Lakaren ontzia. Kaiku, Zurinaga patroi lanetan, eta azken estropadarekin konparaketa eginda, Ibon, bi aldaketa. Horixe, aukera gehiagorako ez du, bi egiteko, gaur Larruskain aurrean da, eta Zunbeltz Perez, babor espaldan lehorrean, David Camacho eta Fernando Ruiz geratu dira, Camachok ligako estropada guztia jokatu ditu, eta hor estriborrean, batez ere estriborrean, mugimendu batzuk egin behar izan ditu Kortak. Medina laugarren tostara bota du, eta baborrean ere Angel Mari Rodriguez, espaldatik bosgarren tostara ekarri du. Estropadaren buruan San Juan, segundu batera beste ontziak, eta Joseba Fernandezek, San Juandarren entrenatzaileak, bost aldaketa egin ditu. Hiru estriborrean gaur lanerako dira, Unai Villacorta laugarren tostan, hor iruditan ikusten dugun Arkaitz Goñi veteranoa hirugarrengoan, eta kontrankean Carrillo eta baborrean, bi ertzetan aldaketak Iñigo Arzallus espaldan, eta hanketik berriz Jose Leibar, eta esan dezagun, Josebak, traineru zaharragoarekin jarraitzen duela asteburu honetan ere. Danak pare parean dira, San Juan bera orain, segundu bateko atzerapenarekin. Ea ba, San Juan, bigarren kaletik, ea orain. Kanpo kaldean badirudi orain baldintzak hobeagoak direla lehen baino. Hirugarren kaletik ari da etxeko trainerua, ligako erregea, puntu bateko abantaila du Hondarribiak. Eta gaur Mikel Orbañanosek etxean hiru aldaketa egin ditu Zarauzko bigarren jardunaldiarekin konparatuta. Estriborrean Agoitz Irazoki lesakarra sartu da espaldan eta Iñigo Jauregi Tolosarra bosgarren tostara ekarri du. Eta baborrean berriz, Beñat Egiazu, hor ikusten dugu, Mazta tostan kontrankean eta Ekaitz Aznar sartu ditu. Horretarako Iñaki Gonzalez eta Urko Redondo tostaz mugitu ditu Mikelek. Hondarribi eta Urdaibai estropadaren buruan, ligako bi indartsuenak, Kaiku, Bira, San Juan ere, Bira. Rienda al cuello. Hemen, bermeotarrak Saltsamendik prestatutako gizonak. Eta Jon Saltsamendik, bi aldaketa egin ditu. Hirugarren tostan biak. txiki bat ere bai. Hirugarren tostan biak. Txila Biude sartu da estriborrean. David Iglesias ekarri du kontrankera eta baborrean berriz Mikel Azkarate sartu da eta Basterretxea Tebarra lanean da. Eta aipagarria gaur ere, baborrankean ikusten dugun Rua, azkeneko estropadan, estribor kontrankean zijoala. Hondarribik segundutxo bat Urdaibairi, Kaiku eta San Juan gero. Eta hemen, Arraun elkartean, bere klubean Orbañanosek Euskal Telebistari egindako azalpenak, gaurko lanak hasi aurretik. Bueno, printzipioz egun polita guretzako eta gustatuko litzaiguke, gaur ere estropada bikain bat itea. Bai, printzipioz, itsaso pixkat ematen du, baino nahiko estropa eremu garbila ematen du hala, barrungo itsaso hori izango ja, pare bat metro hola, baina iruditzen zait ez dala alde handirik egongo. Bai, liga egitea esan oso berdinduta doa, eta, ezingo dugu deskuidatu, aurkari handi ditugulako aldamenen, eta saiatuko gea gure mailik onena ematen gaur eta ber, zaila jartzen zaizkigun gauzak. Maila ematen ari da bai. Hondarribia liderra, Urdaibai ere bai, Kaiku Laura, San Juanen irteera oso ona, baina orain gehiago sufritzen ari dira arroxak, Ibon. Hori da, eta lehen laugarren kaletik, Zierbena eta Cabo atzean geratu direla, Urdaibaik eutsi egiten dio Momentuz. Ea ba. Urko Redondo aurrean. Maniobraren garaia heldu da. Oriok lau eta 56koa markatu du. Garbi azpitik orain, hauek. Palka txikiarekin, Hondarribia eta Urdaibai berriz pestainarekin. Lau eta 44 Hondarribiak, Urdaibaik lau eta 46, lau eta 48 Kaikuk, lau eta 51 San Juanek, denak aurreko txandakoak baino bizkorrago. Hondarribik Urdaibairi bat maniobra ostean, gauzak ez dira asko aldatu orain. Bostera Kaiku, San Juan seira. Kaikuk aukeran zerbait galdu du. Hondarribia eta Urdaibairen gerraren beste atal bat, gaurko honetan. Halaxe da ba. Ze denboraldia egiten ari diren. Hondarribiak 8 garaipen, 8 jardunaldi irabazi ditu, Urdaibai 4, San Juanek bat. Hiru arraun elkarte hauen artean banatu dituzte garaipenak. Aurreko asteburuan Zarautzen, Urdaibai izan zen bietan bizkorrena. Eta hortxe dira orain, pare parean, Hondarribia eta Urdaibai, Urdaibai eta Urdaibai olatuan, Urdaibai olatuan, Urdaibai olatuan. Baina olatu hark uzten duen orain, Hondarribiak hartu dezake. Kontzentrazioa beldurtzekoa behar da hor, eh? Hor, nahikoa da batek askotan dioguna, batek balardi bat galtzea, olatua galtzeko. Tenemos que botar más en el final. ¡Más! Kaiku eta San Juan. 5 eta 6ra. Momentu oso garrantzitsua hau, bi arraun elkarte horientzat. Atzean ez geratzeko igual. Hala ere, hori joren denborak hobetzen ari dira. 3-4 segundu bizkorrago San Juan, orain ohorezko txandan atzetik doan. Begira, Kaiku nora etorri den, eh? Guztiak beste kalean da Kaiku estriborrera etorria. 1! 4! 4! 5, 4, 5! Aurrera, Xabier Ormazabal, Arraraz jaunarekin. Bat! Ona, ona! Ona! Ez dugu ondo entzuten, ez dugu ondo entzuten, berehala saiatuko gara berriro, hariren batekin edo badugu hor koskatxoren bat, eta horrela doaz gauzak jaun andreok. San Juan 8 segunduko atzerapenarekin, baina oraindik hor burrukan, heldu eta jarraitu nahian, Kaiku hortxe dute, bai. Biek ala biek. Hondarribi eusten aurretik eta Urdaibai ere lehiarako dago, nola ez ba, asko dute eta jokoan. Orain kontua da, Mikel, kanpoko arrantza portu hortatik barrua, hor baldintzak, bueno, olatu aldatu egingo da, eh? Ea ba. Txikiagoa. Hondarribi eta Urdaibai aurretik, ze burruka, bi traineruko atzerapenarekin, Kaiku eta San Juan gero. Nahikoa esan du Joseba Amunarrizek, orain zati ona. Traineru erdi bat, Hondarribiaren alde. Ea ba. Hemen bi patroiak. Hauen arteko lehia ere zorrotza da. Haizea bera, eh? Haizeak bera. Ikustea besterik ez dago hemen pare parean ditugun balizak. Barruko balizetako banderak, eh? Lasai ditugu. Bai, lehen euri jasa ikusi dugula, baina orain nabarmen giroa gozatzen ari da. Hondarribi eta Urdaibai, ze burruka handia bien artean. Hondarribirentzat etxean irabaztea ederra litzateke, noski bermeotarren helburua aurkariari bere zaleen aurrean, bandera kentzea, hori motibatzeko izugarrizko argudioa da baita ere. Eta Kaiku bera ere, luze honetan, zera dator, abiadura berean dator. Kanpora galdu ditu 4 segundo, gero berehala beste pare bat, baina eutsi egiten dio. Ea ba. Burruka polita jaun andreok. Hondarribia eta Urdaibai. Armailak eta hemen, bildutako jendetza guztia etxeko trainerua bultzatzen eta animatzen. Badirudi, Ama Guadalupekoa pixka bat estriborrerago datorrela bere kalean. Eta orain ziabogarako kokatzean, eh? Oso parekaturik sartuko dira bai, Ibon. Bai. Ikus-entzuleok erne maniobra hau garrantzitsua, baino garrantzitsuagoa izango da eta. Argi, eh? Nik Urdaibai iruditzen zait, kostaren bat. Parean dira, Ibon. Oh. Ea ba. Ea ateratzean, eh? Hortxe dira. Ah. Zentimetroren bat aurretik bermeotarra. Bat, tostardiren bat. Kaiku hirugarren eta San Juan orain. Lan erditan 9:44 Urdaibai eta Hondarribirentzat bientzat Kaikuri 9:50, San Juanentzat 9:54. Horiek baino bi gutxiago San Juandarrek. Orain brankaz lana. Urdaibaik segundu bateko errenta Hondarribiri. Kaiku 6 7ra, San Juan 11ra. Orain txipa aldatu eta kanporako laneak, eh? Ez du zerikusirik. Horra ez, estilo aldaketak ere, begira, badirudi, Hondarribiak patxara gehiagorekin, pixka bat kosta hura gehiago pasaz bukatzen du. Eta Urdaibaik petxu parean eta Gorka Aranberri burua hotz mantentzeko eskatuz. Ea ba, badirudi gure eskuko mikroarekin lankideak Xabier Ormazabalek zituen arazoak konpondu direla. Ea ba zer dioen Arraraz jaunak. Berriz saiatuko gara, Xabier Arraraz, arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorria. Bueno, bikain hasi duzu estropadari, baina aldea jada, 9 segundo aldea daukagu. Bai, hortxe hasi gea, ez, irteera bikaina egin dugu, beti bezala, indartsu, aurretik jarri gea, baina, bueno, azkenean, bueno, ziaboga eman da, ja pixkat atzian gelditu gera, eta oraintxe hortxe, mantentzen ari gea, aber kaikuri hartzerik badaukagun, eta gero aurreko txandako hori jokin daukagu hor, diferentzi hori guain 2 segundu gure alde, ea mantentzerik badaukagun. Itsasoa ze itxura ematen du, egoera pixkat baretu egin dela. Bai, hala emategu, ez, pixkatxo bat, baina, bueno, hori da baldintzak, ez, eguraldiak ematen dizu baldintza batzutan, oneako izaten dea, bestea txarreako, baina, bueno, guk orain, hori behar dugu, ez, saiatu kaikuri pixkat hurbiltzen eta gehien bat, hori jokin, ea diferentzia hori mantentzerik badaukagun. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Arraraz jaunak, garbi finkatu ditu momentu honetan dituzten helburuak eta erne 2 segundutxo Urdaibaik Hondarribiari. Bai. Hauxe da momenturik onena bermeotarrentzat, Ibon. Onena, pare parean atera dira ziabogatik eta azken 2 minututan Urdaibaik, 2-3 segundore markatu du une batez. Badirudi orain Urdaibarentzat momentu ona dela eta. Patioen, momentua da hau, Ibon. Indarra behar da. Batez ere orain, bueno, hemen, kanpora atera aurretik. Han ere beharko da noski. 2 segunduan. Hauek ez dira urduri jarriko. Kaiku zazpira, San Juan eta Orioren artean 5 segunduko koska, arrosen alde, konparaketa egin da hor ere. Eta oso estropada gogorra berriro ligako bi indartsuenen artean, Urdaibai eta Hondarribiaren artean. Eta Kaiku hirugarren tokian eusten, ea zer dioen Abando jaunak. Pedro Mari Abando, arratsaldeon. Bueno, San Juani oraintxe bertan 7 segundo, denbora onean. Bai, nik pentsa dut, batez ere bigarren luzian eta hirugarren luzia hor mantentzen ari gara distantzia, nahiko regular, bueno, ikusten da aurretik ia beste estropa bat dabizela eta gu hortxe San Juan dargaz borrokan, aprobetxatzen nuen aputxo bet hor maixia baratu daola eta dano txanda desberdinak izan dire hirurak, eta ia laugarren luzean mantentzen gara hor borroka hontan, batez ere goleatuan alde daukagunean errekuperatzen dugu, batez ere azkenengo partean lehen egin dugun moduan. Hasiera batean igual kale zozketarekin ez oso kontent, baina hor jok egin duena ikusita ez dakit. Bai, bueno, hasieran, txanda bakotxa desberdina izan dira, hau da, lehenengoa aldia izan da, hiru laugarren kalea mendebala jo dau, bigarrena iparra jo dau, eta orduan ez da izen aldea desberdina, eta orain baretu doixia eta guzti desberdina, talde bakotxak izan dira desberdina haizeen aldetik. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Hondarribik lanak ditu orain Urdaibairen atzetik. 4 segundoko tartea. Badoala, Bermeotarren momentu hauxe da. Badoala, badoala. Lehen esan dugu hor zikina ote zegoen edo ez, kontua da badoala. Minutu! Hor da, Bou Bizkaia trainerua, eta hemen, bi leihotan kokatuta, Hondarribi eta Urdaibai. 5 segundo, Ibon. Ba, bai, luze bakoitzean 5 segundo, Momentu batez azkeneko honetan. bostera ere joan da tartea. Orain berriro 4, traineru bat oso osorik. Hondarribiak orain ziaboga nahi du eta ziaboga behar du. Berriro ere estropadan sartzeko. Oraindik estropadan dago, 4 segundu baino ez dira. Baina oso garrantzitsuak. Bai, eta olatu bat gehiago, beti esaten duguna horrelakoetan, gaurko egunez, Ibon. Pentsa, zer den? Zer esan du Josebak? Guztiak behartu ziaboga on bat egitera. Hortxe Ojeda. 14:49. Ziaboga oso ona Urdaibai. Urdaibai. 4 gehiago Hondarribiak, lau terdi, 14:54. Kaiku hamarrera, 15:00. Hementxe dator ba San Juan, Oriok, 15:13koa markatu du lehen. Pasata San Juan. Eta San Juanek 15:11. Eta iruditu zait Urdaibai hobeto atera dela. Ziaboga bera hobeo eta azkarrago eta atera ere. Ba, 6 segundo orain, G P S-ak, ematen digun datua, bi traineru. Bi traineru eta Azken nahi izan ez luzean sartuta, 5, 6. Hor Nahi izan ezkero, dantzan ari da. 7 segundo orain, nahi izan ezkero Hondarribiaren kalea gurutzatzeko ere bai. Aukera. Erne lankideok, goian dugun datua Ziabogakoa da, orain 6koa da diferentzia, 6-7 Urdaibaik Hondarribiri. Hortxe duzue datu egokia. Tartea da, eh? Tarte Bai. Hondarribik aprobetxatu behar ditu orain bizpairu olatu, bestela Urdaibai joango da. Nibela badu! Nibela! Kaiku ere 15era, urrutitxo, eta berriro estropada hautsi dute ligako bi indartsuenek. Aurrera, Xabier. Arratsalde on, Frantxis, aldea orain 7 segundotan dago. Bai, halaxe da, ez? Estropada erdian hor egon gara, parean, eta, bueno, badirudi hirugarren luze horretan, ba, pixka bat estropada utzi dutela, bentaja hartu dutela, eta orain bentaja hori mantentzen ari direla. Bueno, 8 segundaraino igo da tartea, orain 6 segundu, azken luzean metro gutxi falta dira, ze aukerak? Bueno, aukera beti badaude, ez? Itsasoa dagoenean eta gaur bezalako olatu ederra, bueno, olatu pare bat aprobetxatuz gero, oraindik aukera badaudela. Zaila dago, baina, bueno, aukera badaude. Hala ere, beste urte batez hemen giro paregabea bizitzen ari gara. Bai, ikusten ari gara antolakuntza aldetik eta, bueno, jendeak, ba, etorri dela, berdea ikusten dugula nonahi eta, bueno, jendea trenerarekin dagola. Eskerrik asko, Frantxis. Bale, zuei. Argi dago, bai, herri osoa dagoela bultzaka ama Guadalupeko traineroari. Urdaibaik, hor eutsi eta eutsi bi luze egin ditu, hirugarrengoan hautsi, eta orain, tartea zabaldu nahian, eta zabaltzen, Ziabogan 4, lau terdi, orain 7, 7, bermeotarrena ere joan da, eta orain begira, begira nola datozen, Hondarribia bera gurutzatzen, eta baborrera gutxien jo duena, momentuz Urdaibai. Kaiku kalea mantentzen, Hondarribia bi kale etorri da, begira nola datozen. Urdaibai, lortutako errenta orain, ondo babesten ari da. Irudi hau oso adierazgarria, itsaso zabalean gaur, badagor lana. Ba, eta beste segundutxo bat bermeotarrentzat, hiru traineru bai, eta dagoeneko hemen barruan dira, baian barrukaldean. Bueno, orain olatu honen bat hartua izango da, Amunarriz. Hori eskatzen zuen Frantxis González Etxabarrik, bizpairu olatu hartu beharra dago, egoera pixkat orekatzeko, ez da, eta hori da etxekoen nahia. Bigarren postuan bukatuta ere eutsi egingo lioke lidertzari, bandera gehiago irabazi dituelako, baina puntotan berdinduta izango genituzke Hondarribian lideraren etxean jokatu eta gero, eta Caixa banderaren atarian bi indartsuenak Hondarribia eta Urdaibai. 8 segundo eder. Bermeotarrek gora egin dute azken egun hauetan, Zarautzen ikusi genuen. 10 segundora ere bai, gaur irabazi ezkero azkeneko hiru banderak beraientzako izango lirateke. Eta nola, Zarautzen koskarekin bi egunetan eta gaur ere 8-9 segundu tartetxoa da. Bai, pixka bada hori. Hirugarren kaletik Urdaibai, gainerako hiru traineruak elkarren segidan sartuko dira, lehenbiziko kaletik. Hondarribia norabidea aldatzea erabaki du, lehenengoaren bila dator. Hor, etxekoak izanik eta estropada eremua hain ondo ezagututa, zerbaiten bila jo dute hor, Amunarrizek eta bere mutilek. Hemen ikusi izan ditugu, zero kaletik, itsaso zabalean, itsaso olatu handiekin eta, bueno, atzetik aurrerako aurreak, Kaiku bera ere, gain gainean du. Hortxe dutela gainean. Gainean esan nuke, ubera harrapatu nahi nik. Bandera Urdaibairentzat, jaun andreok. Hor da Urdaibai. 10 segundu, 9 10, hor dabil G P S-ak ematen digun datua dantzan. Jaun andreok. Olatu gainean sartu. Urdaibai, bai! 19:44. Hemen da bigarren Hondarribia. 8:30 azkenean, 19:52. Orain, Kaiku. 20:00 Kaikuren denbora. Eta hemen dator San Juanen Nika Perezen agindutara. Bai San Juan. Laugarren izango da. 28ko atzerapena, hori jo baino bizkorrago, segundu pare bat. Hirugarren beraz Kaiku, laugarren San Juan, bosgarren Orio, gero seigarren Astillero. Urdaibaik hirugarren luzean, lortu du tartea, hanka egin du eta gero tarte hori. 4 segundu terdi, buruz ari naiz, baina azken ziabogan hori handitu, zabaldu, ia-ia bikoiztu ere bai bukaerako luzean. Ea zer dioen Izortz Zabalak. Izortz Zabala, zorionak, estropada paregabea. Bai, oso ona, bai. Bueno, tartea azkenean, Hondarribirekin puntuen berriketa. Bai, emozio dau, ez? Koroa irabazteko, ba, emozioa dau, eta, bueno, estropada politxe ikusi dugu. Hasiera baten ikara apur bat eduki dugu. Printzipioz kalerik onena laugarrena eta hirugarrena zien, baina gero aurreko txandatan ikusi dugu lehenengo kaletik eta ondo zebilela eta apur bet, ikara horregaz ibili gara, baina bueno, geure txandan nahiko ondo ibili gara. Hiru estropadatan 4 puntu kendu dizkiozue Hondarribiri, biharkoan ze itxura? Bihar beste estropada bata, bihar ikusiko dugu. Han be kalien arabera izango da, goraberak egoten die kale batetik bestera eta ikusiko dugu, ez? Baina bueno, gu pozik gagoz batez be arraunien ondo gabiltzizelako eta bueno, arraunien ondo eginda aukera daukoguz estropadak irabazteko. Eta bueno, gero kalien arabera ba ikusiko dugu postu hobe hau edo txarra hau egiten dugu, baina gutxienez, geure asmoa da, ondo arraunien egin. Oso ondo, zorionak eta eskerrik asko. Bai, zuei. 8 segundu eder, ia hiru taineru Urdaibaik, Hondarribiari eta Salsamendi hortxe ikusten dugu, bere mutilen aldamenean. Pozik izango dira denak. Pausu bat eman dute. Bai, pausu bat eman dute garbi aurrera. Urte hasieran esan genuen, Mikel, azkeneko urte hauetan Jon Salsamendi Bermeon dagoenetik nabarmena izan da, abuztuaren bigarren erdialdetik aurrera, Urdaibaik orduan hasten da bere onena ematen, eta aurten badirudi momentuz ere, ba, aurreko urtetan, bueno, gertatutakoa, ba, errepikatzen ari dela. Azkeneko hirurak irabazita, eta gaur ere diferentzia kuskorrarekin, 9 segundo, bueno, batez ere bigarren estropada erdian, hemen gogoratu bigarren ziabogan, elkarren gainean zirela. Hirugarrengo luzearen bigarren erdian aurrera egin du, eta gero ziabogatik aterata orduntxe, puskatu estropada eta handik aurrera baitian etorri dira bermeotarrak. Hemen, estropadako irudirik, ikusgarrienak errepasatzen ari gara, eta ea nolako balorazio egiten digun orain estropada bukatuta gero Frantsis González Etxabarrik. Arratsalde on, Frantsis. Hondarribiak, gaur, 8 segundu galdu, bigarren, hala ere, lidertzan aurreko garaipenekin hor dira, ez? Arratsalde on, Frantsis. Arratsalde on. Bueno, ez da izan posible. Bueno, ezin esan da, gaurkoa ere, bueno, beraiek irabazi dute, Urdaibaik irabazi du, merito handiak eginez gainera, eta oso estropada ona, beraz, ba, zoriona beraiei. Hiru estropadatan 4 puntu galdu dituzue. Bai, hala da, ez? Badirudi orain Urdaibai bere momenturik onenean dagoela, gu ez gaude gaizki, baino beraiek aurretik iristen ari gera azkeneko estropada hauetan. Biharkoa beste istorio bada. Bai, hemen estropada bakotxe historia ezberdin bada, eta bueno, asmatzen duenak, estropada eramaten du, eta bueno, espero dezagun gu bihar gau baino hobeto egotea. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, zuri. Frantsis González Etxabarriren azalpenak, eta esan dezagun, hemengo, marken, jabeetako bat Urdaibai dala, hain zuzen ligan, 19 eta 21, gaur 19 eta 44, Euskadiko txapelketa batean, 2009an Kaikuk 19 eta 16koa lortu zuen, eta gaurko garaipenarekin Urdaibaik bosgarrengoa lortu du hemen Hondarribian, da etxeko traineruak eta San Juango biek, Kostabek eta Donibaneko lortutako beste bost ere hor dira, eta hor ere berdinketa dugula, sailkapenean puntotan berdinketa eta palmarezean ere bai. Denean, Mikel da Koroa jokoan Urdaibaik hemen, 2014an, 2010ean, 2008an eta 2007an irabazi zuen. Hemen sailkapena, Urdaibaik 19 eta 44, Hondarribiak 8 gehiago, Kaiku 15era, San Juan 28ra, Orio 30era, gero Astillero, Tiran, Zumaia, Cabo, Portugalete, San Pedro eta Zierbena. Orain, hondarribiarrak doaz, liderraren elastikoaren bila, garaipen gehiago, beraz, berdinketa izanik, sailkapen nagusian, elastikoarekin jarraituko du Amunarrizek, eta ea Orioko ordezkariak ere nolako balorazioa egiten digun. Orio bosgarren gaur, Oriok, behar bada denboraldiko estropadarik, txukunenetarikoa egin du, ea zer dioen Arostegi jaunak. Bueno, Iñaki, bosgarren denbora onean. Bai, gustora, egia esan, bueno, lehen esan dizuten bezala garrantzitsuena tanda, gure tanda irabaztea zan, eta, bueno, uste dut txanda ondo irabazi deula, gaur lan ona egin deula, eta horrekin gustoa. San Juanetik segundu pare bat eskas batera. Bai, usten dut bigarrengo txanda eta gero hegoaldia nahiko bera etorri dala haizia, kalma etorri dala, eta bueno, horrek ez digu lagundu, baina bueno, esate dizutena, hori gure esku ez dago, guk gure esku dagoena egin behar dugu ondo eta lan ona egin dugu. Biharkoari begira, ze intentzio? Bueno, bitu, lehengo astean esan genuen, gaur ere bai, orain arte egindako lanarekin ez gaude gustu egia esan. Eskailerak bosnaka da seinaka errez jaisten dira, zilipurdika baldin bada ere, eta goraka pausoz pauso egin behar da, eskaloia banaka jo behar dira, eta bueno, bihar ere aber gaurko lan hori berresten dugun, eta bueno, umil umil, aber, gaurko sentsazio horiek bereganatzen ditugun. Oso ondo, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Arostegi jaunaren adierazpenak eta oraintxe pasa dizkigute estropadako estadistikak, lehen luzean Hondarribi azkarrena, bigarrengoan Urdaibai, hirugarrengoan ere Urdaibai eta 4 segunduko tartea Hondarribiri, eta azken luzean beste 4. Estropadaren bigarren zati horretan eman du egurra Bermeoko kuadrillak. Bai, eta bestetik, aipagarria iruditzen zait, Mikel, hemen irabazte ez duenak bi hauetan, bigarren egiten duela, Alegia bien arteko kontua dela, eta horregatik puntu bakoitzak ikeragarrizko balioa izango du. Eta zeinek esan behar zigun, 5 estropada faltan, hemen liga jokoan, liga bakarrik ez, koroa ere bai, aurten. 157 punturekin nola dauden? Halaxe da, 157 Hondarribiak, Urdaibaik ere bai, Kaikuk 132. Oraintxe doaz bermeotarrak banderaren bila, eta bien bitartean hor duzue sailkapena. 8 jardunaldi irabazita, 8 ikurriña eder Hondarribiak, lidertza du, hortxe da, atzetik aurrera badator, ate joka Urdaibai, lehiakor lehen jardunalditik, eta 5 jardunalditan garaipena lortuta. Hirugarren Kaiku, banderarik ez du irabazi ligan Kaikuk, baina hor dabil, brontzearen jabea da. Joku Olimpikoen garaian gara eta podium gainean da, Ibon. Gaur ere hirugarren hauek, erregular oso. Eta ohorezko txandako tokian ere sendotzen San Juan, ligako laugarrena da. Helburu hori jarri zuen Joseba Fernandezek. Bai jauna, eta aurten ere hori San Juandarrek beste pauso bat dute. eman egin dute. Bueno, ba, hortxe da, arduradunen ontzian, elastiko zuriarekin, Gorka Aranberri, hori ere baitu, Gaton gazteari 3 puntu gaur, Gorka Aranberriri 2, Joseba Munarrizi 1, Aranberri da lider patroien sailkapenean 12rekin, Osak 11 ditu, San Juandarrek, Perezek eta Olidenek 10, Alfonso Diaz Kabokoak ere bai. Txapela banatzen ari da orain, Ea nori. bere mutilen artean. Banoren beke. Banoren bekeren burura, Kosta hura helduta. azkenean. Bueno, a ber, Banoren beke zuti da, halaxe da. Azkenean, Goikoetxeari. Goikoetxeak hartu du. Goikoetxea. Hor da Gorka Aranberri, eta oraintxe hartuko du, eta seguru indarra handiz astinduko duela. Sagartzazu alkate jaunaren eskutik. Hondarribiko bandera, jaun andreok. Hirugarrena, 8 egunean. Bueno, hirugarren garaipena, Zarautzen bandera bakarra izan baitzen. Ez da uzta makala. Ba presaria eta bandera bermeotarrentzat. Eta Gorka Aranberri badoa ontzira, lehenbailehen. Rua patroi, hori bakarrik falta du probatzeko. Postu hortxe falta du. Probatu izango du hori ere, seguru. Lehiaketatik kanpo izan bada ere. Iglesias, gaur, hirugarren tostan aritu zen, gaur kontrankean. Hau ere pixkanaka, azkeneko bi urtetan, hortxe, bueno, bere tokia egin du. Ea ba, arraunak altxatuko dituzte oraintxe, eta berehala Xabier Ormazabalen eskutik beste protagonista bat, gaurkoz azkena izango da, Etxaniz jauna. Zumaiarrentzat, gaurkoa baita ere egun ona izan delako, sailkapenean Zumaia zortzigarrena izan da, eta Portugalete 10garren, Cabo 9garren kokatu da. Gora arraunak, zorionak Urdaibairi. Liga bero-bero dugu pil-pilean, bihar itsaso zabaleko beste estropada handia Castro, La Caixa sari izango da. Eta benetan, alai indartsu pozik bermeotarrak. Gaurko garaipen honek zerbait gehiago badu, aurkari zuzenaren etxean lortutakoa da, Ibon. Hori da, eta balio du lidertza eskuratzeko ez, baina, bueno, sailkapenean, bueno, puntutan berdintzeko ere bai. Urdaibai jakin izan zuen uztailean, Hondarribia tope zegoenean eusten, postu onak egiten, eta begira, ari da, momentuz, ba, bueno, Bere sari hori jasotzen. Aurrera Xabier Ormazabal. Bermiotarrak eta Oriokoak pozik, zumoiarrak imajinatzen dut ere. Bai noski, gu ere pozik tanda irabazita, aurrenengo aldiz aurten, bai, ja, horren zai egon hainbeste denboran, da, bueno, lortu dugu. Ez tanda bakarrik, bai da, 8. denborarik onena markatu duzue gaur. Hori da, bai, oso estropa ona uste dut egin duela mutilak hasieratik bukaera, eta bai, hor azkenean behintzat kaboz hartu dugu tartean, beste inor ez du lortu sartzek, baina bueno, punto bat gehiago, 2 punto murriztu, eta bueno, bizik irauteko moduan. Datozen estropadei begira, hauspo pixka bat. Bai, eta konfiantza pixkat ere uste dut emango diola mutilai, bihar Castroa joango gea, ikusiko dugu itsasoa berriz kondizio hauetan baldin badago, ba, bueno, zergatik ez bihar ere ez. Mila esker, Angel. Bai, zuei. Zergatik ez, hori pentsatu behar du beti kirolariak. Zaila dago, bai, baina zergatik ez. Saiatu beharra dago. Bai. Hor dago erronka. Portugalete egin izan ditu, 7. lekuak eta Zumaia azkenekora etorri, eta horrelakoak gertatu egiten dira, eta Zumaiak hori behar du, eta saiatu egin behar dute. Haizea, hirugarren txandan, ohorezko txandan, 7,7ko abiadura eta mendebalekoa nagusi, bataz beste. Hor une batean bigarren tandan, hor euri jasa bat ikusi dugu, belztu egin da, baina, bueno, estropa eremuaren kanpo aldetik pasa den euri jasa izan da, eta gero nabarmen, bueno, itsasgorarekin batera, ba, leunaldia eta utzialdia etorri da, eta hortik ere bai, niri iruditzen zait, bigarren eta hirugarren, barkatu, bigarren eta lehenbiziko txandako, ontziek, ba, bueno, haize gehiago izan dutela. Itsaso zabaleko estropada bikaina ikusi dugu hemen, Hondarribian, ligako bi indartsuenak aurrez aurre, eta bermeotarrek, urdaibaikoek lortu dute hemen, garaipena, estropada latza, gogorra, ikusgarria, mutilentzat, erosoa ez da, horrelako baldintzetan lan egitea, baina ikuskizunari begira, benetan, mamitsuak gertatzen dira egun hauek. Ibon Gaztañazpi, bihar seguruenik Castron, pronostikoak hori dio, eta ez dakit beste horren beste, baina tankera hontako estropada izango dugu berriz. Bai, eta gaur pixka bat olatua egon ikusi dugu, estropa eremua zeharkatu sartzen den bihar ez, bihar Brazomarren zuzen sartzen da, popare garbi-garbia izaten da, gaur marea puntarekin tokatuko da, bihar korrontea ere gehiago izaten da, eta, bueno, ea zer gertatzen zaigun, liga bizi-bizirik daukagu, 5 estropadaren faltan, eta bihar izango dugu, ba, abuztuan, bueno, beste atal bat, itsasoko estropadak nahi genituen, eta begira gaur zer izan dugun, eta bihar ere, ba, arraunzaleak ezin du huts egin. Hitzordu ederra dugu eta. Gero Ibaizabaleko estropadak izango ditugu, hor beste elemento batzuk, jokoan, zozketak eta bar, baina abuztuaren bukaerara heldu aurretik itsaso zabaleko lehia berriro. Aizu Ibon, eta ikusentzuleok, bekaldean ere badagoela mamia, Zumaiak gaur 2 puntu jan dizkio Portugaleteri, Porturen, egoera erosoagoa da 11. toki horretan, baina oraindik badituzte 3 estropada. Aurten bertan bitan gertatu da. Portugalete 7. eta Zumaia 12. Getxon eta Donostian, oker ez banago. Eta gauza horiek gertatu egiten dira. Oraindik bihar Castrora joan behar dugu. Begira zer giro dagoen. Gaur San Pedro ere, atzetik utzi dute bi traineruek. Traineru batzuk San Pedro Zierbana dagoeneko ari dira aldaketak eta egiten, eta gauza gertatu egin daitezke bihar, eta nola ez, Portugaleten hurrengo astean. Ea ba, poliki poliki goaz. Bihar Castron, ea gaur, estropada mundu honetara lehenengo aldiz hurbildu den Xabier Ormazabal, lankideak hor, kluben, armailan eta ordezkariekin, nola bizi izan duen, estropada eta lehia. Aurrera Xabier, zure azken, hausnarketa. Denetarik ikusi dugu gaur, itsasoa, haizea, euria, oain eguzkia. Bueno, eta egoera guztia aldatu da lehen txandatik azkenekora. Sailkapena polita baldin bazegoen, orain politago dago, bai goian, bai bekaldean, eta bihar Castron geratuko begira gaude. Oso ondo, ba, mila esker, Xabier, eta halaxe da, bihar eguerdian Castron izango gara, eta gogo galantarekin gainera hurbilduko gara, izango da tentsioa eta ligak, izugarrizko mamia du hemendik aurrerako estropada guztietan. Ligak, Donostiako banderak, play-offa ere bai, eta denboraldi bukaera benetan, ederra izango da. Ibon, eskerrik asko eta bihar arte. Bihar arte hantxe izango gara. Zuei ere bai, mila esker gurekin izateagatik. Gora, traineru estropadak. Orain jarraian erne futbola bigarren B mailako liga izango duzu ikusgai, zesta hori.